Gauza, antropologoa, Nafarroako Unibertsitate Publikoko irakaslea. Bai. Azken urteotako Nafarroako memoriazko instituzioen eraketari, bai, eta haiek bertako paisaia memorialistikoan izan duten eraginaren inguruan ikertu du, eta hain zuzen, doktore tesia ere gai horrekin egin du eta iaz bertan defendatu zuen. Memoria kolektiboaren eraikitze prozesuak eta horrek boterearekin duen harremana ikertu du, politikoa denaren gaineko begirada antropologiko batetik. Eta horren berri emango digu. Eta ikusten duzuen bezala hitzaldiaren tituluak, memoria boterea gatazka, hainbat harimotur du izena, Iñaki, zurea deitza. Egunon, ja, urduri samarren torren eta ja, oraingo akademiaren inguruko horrekin, ez dakit, zehazki, beraz, ez dut ezkutatuko hasieratik nupetik heldu naizela. Eta orain konturatzen ari naiz, egia da, gero erabiliko ditut hitz batzuk pluralean, eta ikusten dut orain, izenburua singularrean jarri doala, memoria, boterea, gatazka, nahiko nuke hasieratik aipatu, en todo caso, memoriak, botereak eta gatazken inguruan saiatuko naizela zerbait esaten. Loreak aipatu den moduan, iaz defendatu nuen pixkat doktoretza tesia, eta tesi hori oinarrituta zegoen ikerketa prekario samar batean, hori ere iruditzen zait garrantzitsua esatea hasieratik. Hasierako helburua bat zelako, bazen Nafarroan sortu berria zen erakunde baten etnografia egitea edo, erakunde hori da bakea, bizikidetza eta giza eskubideak zuzendaritza orokorra, hemen lehen gogora edo aipatuen moda, olako bat sortu zen Nafarroan, eta asmoa zen etnografia egile batzuek estatuaren etnografia deitzen duten hori edo egitea, alegia hor barruan, egotea ja politika publiko berri horiek nola diseinatzen ziren, nork hartzen zituen erabakiak, nolako zerbait egitea, bagenuen sarrera behar ziren sinadurekin eta bermatua bere garaian, eta azkenean erabaki zuten antropologo bat hor erdian ibiltzea etzela sobera eroso, eta hortaz gain pandemia heldu zen, beraz lana idiliko bat bilakatu zen olako gauza berformulatu bat, eta orduan horregatik esaten nuen, pixkat prekarioa dela eta gaur ekarriko dituan ideia batzuk ere, hortik ere sortu direla, ez? Hori ere kontuan eukitzeko. Orduan, erabili dut harimuturren metafora, iruditzen zaidalako, segurazki goizean zehar eta bihar ere aterako dilako korapilo batzuk, eta korapilo horietan igual ez egonen dira ari oso desberdinak, eta nik nire ikerketan ikusi eta ikasitako batzuk ekarri nahi ditut. Beti ere ia baliagarri diren hau izanen den elkarrizketa kolektiborako, eta bestela sentitzen dute interesgarria ez izana, ez? Ordan, harimutur horiek alde batetik izanen dira egiten den memoriaren kontzeptua, eta nik teknologian amnetiko ditudan batzuk, gero azalduko dute palabro hau. Baita ere denboraren gobernuaz nahiko nukeola hitz pare bat bota, ekonomia moralaren edo behintzat nik zelaian ikusi dudan ekonomia moral aktibo baten inguruan ere zegin nahiko nuke pixka bat, gero egiaren gaia, ez dakit asmatuko dudan ongi azaltzen, baina nik egiaren estatutua eta oso presente bizi izan dute ikerketan, eta gero amaituko dut teoria txiki batekin ikusiko zuen, ez dela teoria bat berez, baina gino txiki bat isteko, ez? Ia lortzen dudan harimutur guztiek zentzu bat edo denen artean olako soka bat sor dezaten edo hori da asmoa. Beraz, nonbaitetik abeatzeagatik edo, hasteko memoria zer den eta zer ez den, eta lehen Siriak aipatu ditu, hemen badugula olako erronka teoriko bat gai batzutan. Enaiz hartuko horrenbeste hori azaltzera, baina azalduneko nuke zergatik nik egiten dudan pixkat anamnetikoaren alde edo zergatik erabiltzen dudan hitz hori, ez? Eta hori hartzen dut, Rikerrek hartzen du Aristotelesetik, eta esan nahi dut hor badirela memoria ulertzeko bi modu nagusi, alde batetik dago nemea edo, eta hori da pixkat afekzio moduan bizi dugun memoria, ez? Gure gorputzeara heldu den memoria hori. Zirrara moduan, usai batek sortzen digulako, hor dago episodio Prousten Madalenaren episodio klasikoa, ez? Hor gaude eta batean, memoria heldu da. Eta
anamnesia edo litzateke gehiago bilaketa aktibo bat, bai? Gehiago egiten dugun araketa esfortzu bat. Ez? Anamnesia okerrez banaiz ere erabiltzen da praktika biomedikoan ere, medikuek ere ditzen diote gure historialaren eraikuntzari edo anamnesia egitea, eta bueno, orduan, bi memoria mota horiek, alegia bat, inkonstienteki edo heldu dena eta bestea bilatzen dugun hori, aktiboki egiten dugun hori, hori niretzat nahiko inspiratzailea izan da, hasieran, eta hori gaur egun memoriaren soziologo batzuek egiten duten ezberdintasuna, ez dela ezberdintasun bera, baina gutxi gora berako bat, da alde batetik izanik genukela egiten den memoria eta beste batetik dugun memoria edo. Bai? Hau, euskarara itzuli dut, segurazki modu traketxean, baina alegia, bat litzateke giza gaitasuna, baduguna gogoratzekoa, eta psikologikoa edo intersubjetiboa, edo hor ere sargintezke debateza luze batean, baina niri interesatzen zaidana gehiago da egiten den memoria. Bai? Orduan, nola egiten den memoria edo hori saiatu naizena modu batean edo bestean ikertzen. Eta hortarako nik pixkat kategorizatu dan edo ditudan teknologia horiek behatu ditut edo, ez? Teknologia anamnetikoak da aktiboki memoria hori egiteko erabiltzen diren tresna, ezagutza, dispositibo, produktu, praktika, ikusiko duzu gero zaku oso zabala dela eta gaur ez duten borarik izanen guztien inguruan hitz egiteko, batzuk aipatuko ditut, adibide moduan. Eta helburua da iraganeko gertakari batzuk oroitzea, beti ere orainean eta orainia politikoki berrera ikitzeko, eta badago etorkizunera, ez, memoria kolektibo hori proiektatzeko helburu bat edo, ez? Eta zeintzuk dira gutxi gora beranik ikusi ditudan edo ikertu ditudan teknologia horiek, ez? Nola egiten den memoria edo bentsatik nola zerbeatu dan edo zeri erreparatu diodan. Alde batetik teknologia erritualei edo, ez? Hor badago errepertorio erritual bat, badago egutegi erritual bat, ez? Baditu egun batzuk, gorriz seinalatuak gure auzoetan, gure hiritan, Iruñeko kasuan, hor baduzu argazkia, aski ezaguna da, uztailaren 8ko gertakarien arira, ez? Germanen heriotzaren arira antolatu izan den, azkeneko 40 urtetan antolatzen den ekitaldia, baina hor ere sartzen dituzke baita ere instituzioek antolatzen dituzten hainbat ekitaldia, adibidez, Europako terrorismoko biktimen eguna, ez? Eta, hor gaude forma erritual batzuk errepikatzen direnak, beti loreak daude, adibidez, simbolo batzuk daude, loreen simboloak badira musika adierazpen batzuk, dantza, batzuetan bersolariak daude, bestetan ez, hitzartze erritual edo batzuk daude, beti ere orden jakin batean, alege hor badago ezagutza erritual bat, ez, bermatzen duena memoriaren egite hori eta memoriaren mantenu hori, ez. Gero badaude ere, nik teknologia urbano edo deitu ditudanak, horiek oso lotuta daude memoriaren materialidadearekin, bai, alegia, nola eragiten dugun trama urbanoan memoria egiteko. Eta hor adibidez, ez dakite erkidegoan existitzen den, baina Nafarroan badugu memoria tokien legea. Osea, badago lege bat, definitzen dituena hainbat toki ofizialki, babestuta, eta signifikatzen direnak kartel batzuekin, eta fosa batzuk, baina baita ere adibidez Germán Rodríguezen estela eta hori, ez? Horan, alde batetik memoria toki ofizial horiek, baina baita ere baitugu monumentuak, baitugu eskulturak, Iruñean, adibidez horre ekarri duana, izkina hortan ekarri duana, hori da terrorismoaren biktimen oroitzeko do, eraiki zen eskultura bat horre Baluarteko plaza hortan, Tuteran badago, Sakanan badaude beste batzuk, beste memoria batzuk gogoratzen dituztenak, alegia badagore monumentalidade bat horri lotuta. Ari naiz beti ere gertuko gatazka edo gatazken inguruan, bai, evidentemente Nafarroan baitugu beste monumentu, esan edute, 36. urteko monumentu mamotreto horiek eta gaur egun ez baian dauden horiek, zehazki, baina, ari naiz gehiago, edo nik ikertu dana da, gertuko memoria hori, ez? Gero baitugu plakak, Iruñean badaude mota guztitako plakak adibidez, Iruñean eta Nafarroako herrietan, hori Nafar gobernuak finantziatzen dituelako, eta haren biktimen kasuan eta beste biktimen kasuen baita ere, eta hor daude adibidez, hor ekarri ditut, Iruñean Anbite da Nafarroako biktima elkarte, terrorismoko biktimen elkartea, eta hauek
hirian izandako biktima guztiei plakak jarri zizkieten, eta gero badago azkenik estrategia toponimiko edo deitu dudan hori, eta da kale izendegia erabiltzea memoria egiteko. Hori gerta daiteke, eta adibidez ni iruindarra naiz, baina txanterarra naiz, eta gure auzoan bada izenak jartzeko edo plazak izendatzeko modu herrikoiago bat, eta hor auzoko militante batzuen izenak erabiltzen dira, baina baita ere bada Iruña mailan badago ere ofizialki memoria egiteko, estrategia honen bidez memoria egiten da ofizialki baita ere, adibidez Iruñeko auzo berri batek, Lezkairu auzoak, baditu bere auzoan, Nafarroan etak eragindako biktima guztiek badute bere kalea auzo hontan, ez? Hori udalbatzak erabaki zuen 2009 urtean okerez banaiz. Orduan izendegiaren bidez eta memoria egiten da baita ere, eta azkenik eta nahi sartuko lehen aipatu direlako ere, fikzioaren gaia eta zenbat audiovisual, zenbat dokumental, novela, liburu, sortzen diren, hor ere bada memoria egiteko modu bat, ez? Beraz, teknologia hauen aurrean, edo teknologia hauek behatzerakoan, edo pixkat sortzen den galdera, edo behintzat niri heldu zaidan, edo sortu zaidan galdera da, nork egin dezake memoria, alegia, memoria baldin bada egiten den zerbait, nork du gaitasuna memoria egiteko. Edo zehatzago, nork du memoria egiteko aski botere. Orduan, nik erabiliko dudan boterearen kontzeptua, ez da horren beste, gogoan dut Begoña Aretxagak bere garaian aipatzen zituela beste batzuk maiuskulan, boterea, estatua, ez naiz hortaz ari, botere, mikroago batzuen inguruan ari naiz, alegia, nork du aski botere ekonomiko eskultura bat eraikitzeko? Edo nork du boterea udalbatzak edo udalak onartzeko eskultura hori Iruñeko kale batean jar dadila, ez? Hortaz ari naiz gehiago beste botere mota batzuen inguruan, eta gero emango dut gainera horren adibide bat, bai? Orduan, nik pixkat hau ikertzeko, eta lehen aipatu izuet, nahiko ikerketa prekario izan zela, eta orduan, berrasmatu ari zaunen ikerketa pixka bat, saiatu nintzena izan zen, memoriaren eraikuntza prozesuak imaginatzen borroka zelai baten moduan. Eta hemen naizari, batzutan erabilizan den relatoaren bataia. Bai, ari naiz, normalean, soziologian eta antropologian erabiltzen den kanpo edo zelaiaren eraikuntza hortaz. Bai, orduan, da egio espazio sozial bat. Orduan, espazio hortan, badago lehia bat, hainbat agenteren artean, muga batzuk daude, logika batzuk, egiteko manera batzuk, bai, botere mota batzuk. Adibidez, lehen azaldu den gaian, zelai akademikoan, badira botere mota batzuk, hortik kanpo balio ez dutenak, adibidez, baino barrura bai. Adibidez, nik 10 paper, 10 artikulu eukitzea, segurazki, ezakit nire familia ere moan, edo bai, batzutan horrek ematen dizulako lako kapital bat, eta baina normalean ez dutea bai, ez dituzte irakurri, eta ez du inongo baliorik, baina akademia barruan bai, horrek badu botere konkretu bat, eta horrek, zure posizioa goratzen du, estatusa eta bar, ez? Horran, nik egin nuen ariketa, edo saiatu nintzena, beti ere, da zeintzuk diren memoriaren zelaian funtzionatzen duten botere horiek identifikatzen. Bai? Eta gero emanen dut adibide bat, hor utziko dut, eta orain joan naiz besteari mutur batera, eta da denboraren gobernuaren gaira, ez? Lehen, Sirak aipatu du ia nola antolatzen ditugun kronologiak, ez? Eta, ia nork erabakitzen duen zeintzuk diren denborak, ez? Eta niri ere hori asko, atentzio deitu zidan horrek ikerketan zehar, eta da nola gobernatzen diren, edo hobeki esan da, denboraren bidez nola gobernatzen diren adibidez memoriak, edo eta hori ulertzeko edo niri erabilgarri egin zitzaidan, Nancy Moonek bere garaian idatzi zuen denboraren antropologiaren testu bat, eta berak azaltzen du nola denboralitatea, alegia guk gizaki moduan denboraren gainean dugun pertzepzioa, nola gorpuzten den denbora gugan, ez? Eta orduan nola gure gorputzetan badauden orainaldian, iragan batzuk, etorkizun batzuk, eta nola baditugun denboralitate konplexu horiek gugan, bai? Nola denbora bizi gaituen eta nola bizi dugun denbora aldi berean, ez? Eta hori lotuta,
Aleidaxmanek erabili izan du denboraren erregimen kulturala, bai, eta hau da beste maila bateko marko bat, alegia ez da horren beste nola bizi dugun norbanako moduan denbora, gehiago da zein den agintzen duen marko temporala. Eta niretzat hor dago, solasten ari bagara, memorien gatazken inguruan hor dago, alegia, nork esaten du edo nork baldintzatzen du erregimen kultural hori, ez? Alegia, ze marko temporaletan bizi gara? Bizi gara gatazka osteko denbora batean, bizi gara gatazken garai batean, zerbait itxi da, ez da itxi, konflikto historiko baten kapitulo, ez, hemen lehen azaldu den konflikto historiko baten kapitulo berri bat da, forma berri bat da, ez? Adibidez, gure lehendakaria, Txibitek kargu hartu zuenean azkeneko, berak kargu hartzerakoan esaten zuena da, ni izanen naiz bizikidetzaren garaiaren presidenta, ez? Eta ordan, bera modu batean saiatzen dena da denbora bat proposatzen, bizikidetzaren garaia, ez? Gainditu ditugu beste garai batzuk, beste denbora batzuk. Eta ordan, nik ikusten nuen, hor gertatzen ari ziren fenomeno batzuk, eta nik abiez bere garaian ikertu nuen, justo hor hasi nintzelako ikertzen, gertatu zen Altsasukoa. Eta Altsasukoa ikertzen altzen, eta ikertu da, de hecho, oso modu desberdinetan, ez? Batzuek ikertu dute, ia logika kontraterrorista globalak nola eragiten duen hontan, ez? Porque justo kode penala indartua zen hori gertatu baino lehen jihadismoaren aitzaki edo motiboaren gatik, eta horren nola erabilizen hori Altsasukoa epaitzeko, eta niretzat ere modu batean ere bazen denboren gaineko gatazka bat. Zer zen Altsasun gertatutakoa? Zeren niri batzuek esaten zidaten, garai hortan COVID inguruko batzuek esaten zidaten hori zela betikoa, hori zela betikoak betikoa egiten, alegia ez da usturarik egon. Bai erabiltzen zuten seme-alaben kontzeptua, baina honek jarraitzen du, hemen ez da ezer amaitu, ez? Zeren kontrara, beste ikuspegi kontra jarri batek esaten zuena zen, zuela inongo zentzurik, etak duela urte batzuk utzia zuelako indarkeria, eta ez zuela inongo logikarik bapatean garai berri hortan, kasu hau, terrorismo bezala epaitzea, eta ordan, niretzat nahiko, emankorra izan daiteke ere, pentsatzea nola gobernatzen ditugun edo nola gobernatzen gaituzten, edo ez dakit esan, denboraren bitartez. Alegia, marko temporal zabal horien eta regimen temporal horien bitartez. Hori zen beste arietako bat, eta lehen aipatu ditut, nik saiatu naizela ikusten edo ikertzen edo ez dakit nola esan, edo behatzen zeintzuk diren zelai, memoriaren zelaian funtzionatzen duten botereak, ez? Eta evidentemente daude betiko botere ekonomikoak, botere edo kapital sozialak, bai, nik adibidez ikusten nuena nabarmenki, biktimen edo kasu edo memoria askotan kasuan da, batzuek badituztela sare solidario izugarriak inguruan eta besteek ez. Eta hori hala da, batzuek mugiarazten dute elkartasun pilo bat, eta badutela babes izugarria eta besteek ez. Edo batzuek badute botere politiko edo errekonozimendu judiziala, badute dokumentu bat esaten duena biktima direla ofizialki, eta horrek ematen dizkizu abantaila batzuk besten parean. Eta horietako bat niretzat zen kapital morala, edo botere morala. Bai? Eta hori ulertzeko, edo niri oso erabilgarriak egin zaizkit Judith Balderren eta Didier Fasanen lanak, edo emaria. Didier Fasan, pentsatzen dolako Judith Balder gutxi gara ezagutzen dugula, eta igual Didier Fasan antropologian ere oso ezaguna da, baina berak ikertu du azkeneko urtetan asko arrazoi humanitarioa, eta berak mugari gabeko medikuetan eta egin ditu bere ikerketak eta nola funtzionatzen duen gure minaren edo babesgabetasunaren edo errugabetasunaren gaineko pertzepzioak, ez? Berak saiatzen dena da ikertzen nola sentimendu moral batzuk mugiarazten gaituzten edo ez, barkatu. Orduan nik horrekin ikusten nuen memorien gatazken edo memorien gatazka hontan hau ere biktimekin gertatzen den moduan oso interesgarri behintzat izan daitekela, bai? Hor badagolako kontinuo dinamiko bat gainera, kontinuo moral bat, eta poloaren alde batean dago onargarria dena, hori Judith Butlerrek noizbait deitu izan ditu bizitza negargarriak, ez? Osea, ze bizitza merezi duten negarra?
Pues, hori dago poloaren alde batean, eta poloaren beste aldean, kontinu hortan, dago ez onargarria, ez negargarria. Bai, orduan, Fasanek esaten du, eta nik hori irakurri nuen izan zen, bakizu irakurtzezula, eta tal cual, bada, berak esaten du, universala dela, badagola fenomen universal bat, bakizu, antropologo batzuetan nolako handi nahiak eta eraman da, eta da, territorio guztitan etika lokalak daudela. Bai, alegia, ez da gola etika, ez da filosofori dagoen salan, bueno, gero bestela ez da baiduko dugu, ez da gola etika universal bat, etika lokalek funtzionatzen dutela, azken finean, bai? Eta ordan ni, pues, etika lokalaren ideia hortatik, alegia, gure territorioan zer den onargarri eta zer ez den onargarri, eta, bueno, eta hortik sortzen diren kapital motak, alegia, jende batek, edo kasu batzuek, edo memoria batzuek, badute moralki onargarritasun maila oso altua, eta ez dira ez baian jartzen, ez da inongo arazorik, alegia denek onartua da, lehen Loreak aipatu du berriki, torturaren gaia Nafarroan, torturaren gaia niretzat adibide bat nola mugitu den kontinuaren alde batetik bestera, nola ez onartzetik edo alderdi batzuek ikusezin izatetik, eta horri ez da existitzen, ia existentzia bera ukatzetik, pasa da, egia da esperientzia horiek onargarri edo negargarri, edo ez dakit nola esan ez, edo sartzen direla, ez? Eta ekarri dut, hau egitea oso erraza da, irudikatzen baditugu oso, esan nahi dut, kontinu hontan oso eremu polarretan dauden biktimak, ez? Baina nik hau, edo ez dakit, hola oso modu adierazkorrean edo behatu nuen, 2018an, Iruñean egon zen udako gatazka horietako bat, ez, gatazkak pluralean badira, hau izan zen horietako bat, eta nola da, periodiko lokaletan, eta egon ziren olako eskutitz batzuk, eta niretzat oso polemika densoa zen, hor gertatzen ari ziren gauza asko, ez? Eta bazen, Maravillas gaztetxea, Maravillas gaztetxea eraikin hori ere da, denso ez urrengoa, porque hori izango da Nafar gobernuaren urrengo memoriaren institutoa, alegia, gaztetxea desalojatu egin zuten institutoaren memoria eraikitzeko, eta pentsatzen dut Maravillasen kasua gutxora denek ezaguna dela, da Nafarroan gerrazi edo errepresio fasistaren biktima hola ezagunenetariko bat, kantuak ditu, memorialak, bere izenean, Iruñean ere plaza bat du, bere omenez eta barrez, eta ordan gaztetxeko kidek izen hori jarri zioten, Maravillas Lamberto. Eta lehenengo urtean edo bigarren antolatu zuten ziklo bat bazitula bi parte, eta deitzen zen desjabetuen memoria. Orduan, alde batetik, hasieran egin zutena izan zen, Maravillasi, egun bateko, edo Maravillasen memoriaren, edo gorazarre, egun bateko plana. Eta orduan, aizpa etorri zen, oraindik bizirik zen, eta lako gauza polit bat, loreak, dantza, lehen aipatu ditudan forma erritual horiek. Eta hortik bilabetera, irailean, heldu zen gudari eguna. Eta horren bueltan, antolatu zuten, gaztetxetik bi kalera poliziak hil zuen Mikel Castillori omenaldi bat. Mikel Castillo, naiz eta ez dagoen inongo epairik, konsideratua izan zen etako kide, eta poliziak bizkarretik tiro bat emana hil zuten 80. urtean. Eta orduan hor hasten da polemika bat, memoriaren historiko batzuek auspotua, eta da nola konparatzen aldiren Maravillas Lambertoren eta Mikel Castilloren biktimizazioak. Ez dela bergauza, nola erabili daiteken Maravillasen izena hola zikintzeko, eta modu batean esaten ari zena da, hola lerro artean zen, Maravillas Lamberto biktima ideal bat dela, ez, alegia, biktima ideal, igual hori azaldu behar da, biktima ideala esan nahi dut inozentea, gaztea, gatazkan inongo parte hartze aktiborik ez izana, eta Mikel Castillo bazen batzuek biktimaria edo deitzen duten hori, ez? Eta hori zen de hecho erabiltzen zen hitza. Nola konparatzen alziren eta nola jartzen alziren kartel berean biktimaria bat eta benetako biktima bat. Eta nik uste hori
beste logika batzuen artean ere ulertzen dela justuki ekonomia moral honen bueltan, ez? Alegia, memoria batzuek negargarriak dira, nik negargarria esan dute, como vida llorable edo ez dakitolako zerbait erdaratik, ingelesez ez dut irakurri originala, baina esan nahi dut, merezi dute negarra, merezi dute mina, merezi dute sentimendu moral hori, eta beste batzuek ez. Bueno, eta honekin heldu naiz azkeneko arimuturrera, eta da egiaren gaia. Egiaren gaia pixkat nik saiatu nintzenean gaurko helburua edo gaurko izenburua eta gaurko jardunelen ikusita, saiatu nintzen ekartzen bere garaian, hau da zalantza bate, ez dute sobera ongi landua, besteak ez da ere, nahiko behin-behineko ideiak direlako, baina egiaren gaia niri pixkat zalantza sortzen zitzaidan nola zelaian gauza batzuek funtzionatzen zuten egi moduan eta beste batzuek ez. Alegia, batzuek bazuten egiaren maila eta beste batzuk ziren errelato partzialak, subjetiboak, hoxe ez, beste maila batekoak. Eta hor, Foucaultik eta badaude ideia batzuk egiaren erregimenak eta erregimen beridikzionalak eta ideia horiek ez, eta ni pixkat saiatu nintzen egiten da nola funtzionatzen, gure kasuan, alegia gure gizartean, nola funtzionatzen duen falsuaren eta egiazkoaren arteko bereizketa hori. Bai? Eta ze lehia dagoen, ze borroka dagoen determinazio hortan, alegia. Egiazkotzat funtzionatzen duen estatutu hori nork definitzen duen eta nola, eta zer borroka dauden estatutu hori definitzeko, ez? Orduan, ekarriko dizkizuet nik egia forma batzuk edo behintzat egiaren edo egiak izan dezaken forma batzuk zelaian ikusitakoak eta gero saiatuko naiz horiek jartzen amankomunean edo, ez? Orduan, alde batetik badaude edo nik ikusi dut eta esan dut nahiko agerikoak dira da egia transizionalaren ideia hori, ez? Pixkat tridente transizionalean egia, justizia eta erreparazioa badira diskurso batzutan, ikuspegi batzutan egi mota hori, ez? Eta egi mota hori da marko transizional hortan, esan nahi dut egi bat sortzen dituena edo ekartzen dituena ondorio batzuk. Bai, ekartzen ditu errekonozimendu batzuk, ekartzen ditu errelato edo narratiba ofizialera sarrera bat, eta hori da bat, ez? Eta hori bereziki estatuaren indarkeriak edo estatuaren violentziaren biktimek eta aipatzen zuten une oro, ez dakit, petxaz dute erkidoen kasuan berdina izanen dela, haiek, ez dute erreparazioa eta justizia eta hori, ez dutela konfiantza handiegirik, baina egiarena bai dela haientzat zentrala, ez? Haiek ezagutu nahi dute zer den gertatu dena, entzun nahi dute onarpen bat, ez? Eta hori da pixkat ere torturaren kasuan esango nuke hori dela, ez? Osea, helburuetako bat igual ez da horren beste batek esaten zidan moduan piztina municipalean sarrera merkeago eukitzea, baina bai ez jakitea eta norbaitek onartzea egindakoa, ez? Eta hor, Nahiarak esaten zidan, bere anaia torturapean hil zuten, eta berak esaten zidan, beira, niretzat zuzenean erreparazioa da egia jakitea. Bai, hori da egi mota bat, egi forma bat, egi transizionala deitu dela behin-behinean. Badago beste bat, bestearekin erabateko gatazkan edo erabateko tentsioan dagoen, eta da egi judiziala. Eta hori gogoan izanen duzue, 2018an Marlaskak hemen erkidegoan egin zen torturaren txosten horren aitzinean edo hori plazaratu zenean, berak argiki esan zuela hemen egi bakarra dago eta egi hori judiziala da. Orduan berak egi judiziala jartzen du, edo lehen mailako egi moduan, ez? Eta hori oso kuriosoa da, porque egi transizionalaren eta egi judizialaren arteko gatazka hori Nafarroan oso agerikoa izan da aurreko urteetan, ez dakit jakinen duzue, baina 2015an idatzi zen lege bat estatuaren violentziaren biktimak aitortzeko, eta lege hori Tribunal Konstituzionalak bota zuen justuki honengatik. Nafarroko gobernuak esaten zuelako egia ikertuko zuela. Edo behintzat gertatutakoaren eta orduan Tribunal Konstituzionalak esan zuen, ez.
Espainiar estatuan egia egi judiziala da. Ordan, esan nahi dut, estatuaren tripartito hori klasiko hortan, ejekutiboak ezin du egia definitu. Bai, egia definitu behar du epaile batek. Eta ordu gariz Pablo, hau da, San Fermio eta 18 gogoan ekimeneko batek, esaten duenan, ez? Epaitegi bati egia bat aitortzeko eta epaitzeko eskatzen duzuen, esaten dizu haiek ez daudela horretarako. Amnistia legea eta preskripzioa daudelako eta ez dakizan gauza gehiago. Hau da, diskurso zinikoa da, buztanari kosk egiten dion arraintxoa delako, ez? Leku batera zoazenean, epaitegira bidaltzen dizute eta epaitegiak pikutara bidaltzen zaitu. Bai, hori da ere pizkat, bi egi hoien artean, egi transizionala eta egi judizialen arteko tentsio hori. Badago hirugarren egi bat, egi posible bat, egi forma bat, eta da biktimen egia. Bai, hau egile batzuek esaten dute memoriaren epizentroan dagoela biktimaren ahotsa. Bai, hau ez nahi sartuko eztabaidatzera, honen gainean eztabaida handi badagolako, gero nahi gauzu ditzen zako honen inguruan, baino ez dakit erkidegoan existitzen den, Nafarroan badago programa bat, eskola programa bat, eta da biktimak eskoletan, eta kontatzen dutela haien esperientzia, eta haien egia. Eta biktima horietako batzuek esaten zidaten, gutxi gora bera, hola, ez? Gu gara lehenengo persona hau bizi dugunak, eta hor egile batzuek deitzen dute lekuko zilegia. Bai, guk badugu zilegitasuna kontatzeko zer gertatu den, azken finean. Bai, hori da beste egi mota bat. Eta laugarrena da, eta orain enuke bif bat sortu nahi, baina da historialarien ofizioa. Erkidegoan ezakitze nola dagoen kontua, Nafarroan instituzio horietan gehien bat historialariek egite dutelan. Eta historialariek egi mota batzuek eraikitzen dituzte. Bai, evidentemente, nahi simplifikatzen ari historiografia komplexua da, eta daude akademian ere, eta toki guztietan baude historialari oso desberdinak, eta gainera Nafarroan sorte handia dugu hortan. Baina, elkarrizketatu nituen batzuk, eta dira erkidegokoak, por cierto, hemengo memorial batzutan lan egiten dutenak, eta hemengo instituto batzutako historia katedradunak eta direnak, eta haiek oso ideia positibista zuten, eta esaten zutena zen, osasun gaietarako mediku batekin fidatzen zaren moduan, memoria gaietan historialariekin. Ez? Ofizioak badu egiteko manera bat, eta gainera beraiek egite dutena da, irudikatzen dute historia partisano bat, deitzen dutena, okerrez banaiz, haiek mitoaren moduan, edo mitoen mailan jartzen dutena, eta gero egia historiko bat. Eta haien ofizioaren bitartez sortzen den egia, ez? Eta hemen baduzue, horietako bat, liburu batean, zuzenki kexatzen edo zuzenki adierazten, zergatik instituzioek baduten antropologoak eta juristak eta arkeologoak eta forenseak kontratatzeko joera hori, ez? Alegia, berak esaten du, garrantzi handiago ematen diotelako kualitatiboari, esperientziari, ez? Que a lo auténticamente sucedido. ¿Bai? Porque efectivamente hay algo auténticamente sucedido, alegia dago zerbait un hecho positibo, ez? Eta horan, berak esaten du, primatzen dela esperientzi subjetiboa, gertakari objetibo edo positiboaren aldean, ez? Eta orduan, la memoria frente a la historia. Osa, berak, biak kontrajartzen ditu, ez? Eta, baina hori da beste egi mota bat, ez? Eta orduan, nire ustez, hor ere, memorien edo batzutan errelatoaren bataia eta erabiltzen dugunean, eta horregatik esan du nik ez dudala gehiegi maite hori, iruditzen zait batzutan jartzen ditugula edo memoria guztiak edo errelatu guztian maila berean. Alegia, botere bera, egiaren estatutu bera izanen luketen moduan, eta ez da hola. Bai, eta nik uste saiakera egin barko genukela behintzat rastreatzen zein den errelato bakoitzak duen boterea edo nola funtzionatzen duten batzuek egi moduan eta batzuek ez, nondik lehen aipatu da, nondik esaten diren gauza batzuk eta nondik ez, eta bueno, hori, nik uste emankorra izan daitekela. Eta horrein bai, amaitzeko, badakit gauza asko eta oso solte esan dituanak, esan du teoria txiki bat egingo nuela azkenean dena izteko, eta da, ez dakit, ez da sobera originala ere.
Baino azkeneko astetan eta hau pentsatzen ari nintzenean gaurkoa eta pentsatzen dut Euskal Herritar askok bezala, ibili nahi zentzuten Gorka Urbizuren azkeneko diska, eta berak momentu batean badu kantu bat dela teoria bat, eta errepikak esaten duena gauzak ez dira horrela, gauzak horrela daude, eta ez da gauza bera, adiskide. Eta ni momentu batean fantasiatu nuen hor Gorka Urbizuk egiten ari zuena zela gizarte zientzietako irakasle hoi salbatzen pixkat papeleta, porque bada teoriaren ikuspegitik ikuste badela baieztapen epistemologiko bat, esan nahi dute, hor esaten ari dena da, justuki eta nik uste gaurko gaira ekarrita, memorien gaira ekarrita da, hoxe ez, memoriaren zela hori, eta memoria batean funtzionatzen duten botere, logika, muga, inkluso zein agente dauden eta, hori, erabat dinamikoa izanen dela, horregatik esaten lehen nik uste gauza batzuk aipatituanak, behin-behinekoak direla, behin-behineko izan behar dutelako, alegia, igual gaur balio digute eztabaidatzeko, eta bihar ez digute duztarako balio, ez? Eta ordan, momentu honetan gauzakola daude, eta nik uste aldatuko direla, nik uste ez, eta honekin bai itxiko dut, emanen dizuet adibide konkretu bat, nik uste noruntza aldatuko diren, eta bai da kristal bola ateratzea, ez? Baina da, adibidez, nik ikerketa egiten ari nuenean, eta esango nuke duela urte batzuk, zelaian, esan nahi dut, oso, ez dakit esan, asko erabiltzen zen mugiarazteko, eta leialtasun politikoak, eta solidaridade horiek, elkartasun horiek pizteko, eta asko erabiltzen zen giza eskubideen paradigma. Orduan, giza eskubideak gora, giza eskubideak bera, aitortzen zitzaion paradigma horri, botere moral, politiko, zerbait sortzen zuen horrek audientzian, ez? Eta esango nuke, gauzak horrelaxe daude, esango nuke paradigma hori, giza eskubideen paradigma, eta ja hori esan digute gainera Hego Ameriketan hainbat kasutan, Argentinan eta Txilen, hori, ibilbide ez laburra, baino, ez sobera luzegia baduela giza eskubide terminotan planteatzea gauzak, eta ikusten ari gara nola dagoen gaur mundua, esango nuke onargarri zena hemendik gutxira ez dela onargarri zanen edo kontrara esana ez onargarri zena ari dela bilakatzen onargarri. Esker mila.